Grabatzen ari garen unean gaueko 10:42 minutu igaro diren honetan, Gironak eta Realak gaur Montilibin jokatu duten eSports Ligako 10. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Realak irabazi egin du, huts eta bat hain zuzen ere Gironari, eta honen beste urrezko 3 puntu eskuratu dituzte gaurkoan Imanol Alguazienek. Gogoratuko dugu batetik Gironak aurreko jardunaldian geldialdiaren aurretik aletik 2-1 irabazi ziola Montilibin, Realak berriz berdindu egin zuen bana Atletico Madrilen aurka. Beraz, bi taldeak nahiko dinamika positiboan iritsiak ziren gaurko norgehiagoka honetara. Mitxelek talde honen aldeko apustua egin du, gogoratuko dugu Girona zenbait hutsunerekin iritsi dela gaurko norgehiagoka honetara. Gazzaniga izan da ATP-an, hiruko lerroa osatu du atzealdean Frantses, David López eta Cresci zirela. Euskarri moduan aritu da Iban Martin, zelai erdian lagundu diote Doni Van de Beekek eta Jangel Herrera, gero hegaletako jokalari aurreratu moduan Arnau Martinez kapitaina eta Miguel Gutierrez izan dira, eta goian Miovski eta Danjuma izan dira, naiz eta Danjumak hegalera xeago jokatu duen eta apur bat Van de Beekek lagundu dio nor aurrean gehiago Miovskiri. Reala berriz ohiko 4-3-3ko sistemarekin irten da. Remiro izan da ATP-an, lauko lerroan Sergio Gómez ezkerregaletik, Jon Mikel Aramuru eskuinegaletik, Agegde eta Igor Zueldia atzealdearen erdialdean. Euskarri moduan aritu da Martin Zubimendi, Braisek eta Luka Susitxek lagunduta, eta aurrealdean izan da berrikuntza izan ere, Mikel Oiartzabal, aspaldiko partez hegalera igaro da, orain selekzioarekin eta aritu denean, Espainiako selekzioarekin aritu denean, horre ongi funtzionatu du jokalari eibartarrak, eta horren ondorioz Imanolek gaur horren aldeko apustua egin du. Ezker alderik izan da Ander Barrenetxea, eta goian horri Oskar Someno. Partida ez da partida ikusgarria izan, hasieran Girona askoz ere hobeto sartu da, eta mehatxu bat izan da nagusi talde katalanean, eta jokalari hori hain zuzen ere Arnau Danjuma izan da. Villarrealetik utzita dagoen jokalariak sekulako burua usteak sortu dizkio Realari ezkerralde horretatik, baloia hartzen zuen une guztietan lasterka oso erraz joaten zen, eta lehendabiziko minutuetan Realak sufritu egin du apur bat. Baina orokorrean bi taldeek ez dute bat ere arriskurik sortu Realean. Horri Oskarsonek jokaldi bat izan du, kanpora joan zaiola 30. minutuan, hori izan da behar bada lehen zatiko aukerari garbienetako bat. Girona ere baloiarekin eroso zegoen, baina aurrera egiteko eta gaitasunik ez zeukan, hegaletan oso sakontasun gutxi erakutsi du batez ere Arnau Martinezek, behar bada gaurko norgehiagoka honetan garrantzitsu izatera deituta zegoen jokalariak. Bestalde batetik berriz Miguel Gutierrez saiatu da ezkerralde horretatik, baina zelai erdiko jokalariak ere Iban Martin, Doni Van de Beek nahiko kamuts ikusi ditugu egia esan, eta alde horretatik Gironak ez du asmatu Realaren atzealdeari arazoak sortzen. Egia da, bi taldeek presioan eta intentsitate handia erakutsi duela. Batez ere Gironak lehenengo minutuetan Realari arazo batzuk sortu dizkio, presioari dagokionez Agegdek pare bat pase eskas eman dizkio Remirori, eta Gironak hortikan kornerrak atera ditu, baina egia da korner horietan ez duela inongo minik egin, eta beraz Realarentzat nahiko partida erosoa izan da lehen zatian behintzat, eta 54. minutuan jada atxeden aldira emaitza honekin joango ginela pentsatzen genuenean. Reala aurretikan ere pixkanaka pauso bat aurrera egina zen, hegaleko jokalariak bai Javi López eta bai Jon Mikel Aramuru erasoan gehiago parte hartzen ari ziren, Braisek ere beste pauso bate aurrera eman du, eta Ander Barrenetxea area barruan sartu denean erdirak eta ona egin du, eta Mikel Oiartzabalek atzetikan etorrita denboraldiko lehen gola sartu du Realaren elastikoarekin, Espainiako selekzioarekin jada sartu zuen Eurokopan gol hori,
baina Realarekin bere lehen gola egin du aurtengo denboraldian eta ziur pisu galanta gainetik kendua izango duela Eibarko aurrelariak. Emaitza honekin iritsi dira atxeden aldira eta bigarren zatia 22 protagonistek hasi dute. Realari askotan gertatu izan zaio lehendabiziko gola egin eta gero taldea pixka bat atzera sartzeko tendentzia edo edukitzea, ez gaurkoan ez da alakorik gertatu, bigarren zatian ere intentsitate handiarekin irten dira Imanolenak, eta gaurkoan batez ere oso interesgarria iruditu zaidana izan da Gironako jokalariek atzetikan atera eta baloia hartzen zutenean Realeko jokalari bat nola denbora guztian gainean zegoen eta baloia askatzera erabat derrigortuta zeuden Gironakoak. Hor Imanol Alguazilek planteamendu oso garbia egin du, indarsuak izan behar zuten, hor gogor sartu eta alaxe egin du Realak. Bigarren zatia, 59. minutuan iritsi dira lehen bi aldaketak, Van de Beekek eta Mioskik utzi dute zelaia, batetik Doni Van de Beek, aurten Gironara joan den jokalaria, lehen urtean Realean jokatzeko ere oso indartsu entzuntzen jokalarietako bate izan zen, eta gaurkoan zelai erdian ez du ezer eman, oso kamuts aritu da alde horretatik behintzat, Gironari ez dio inolako distirarik eman, aurrealdera ere Danjumak baloia hartzen zuenean eta ez du bat ere lagundu, eta egia esan gaurkoan Van de Beeken partida azteko moduko arratsaldea izan da Van de Beekentzat. Eta Mioskik ere beste horren beste egia da, ez zuela bat ere lan erraza hor aurrealde horretan berazen egin batean erreferentzia bakarra beste jokalariak behar bada Danjuma hor sartzitekeen, baina hain sakontasun gutxi erakutsi dute galetan Gironakoek, non Mioskirentzat ere ez den partida erraza izan, eta euren ordez Miseui eta Estuani atera dira. Miseuiren partida interesgarria izan da, batez ere hor freskotasunarekin eta atera denean apur bat egalean kokatu da, nabarmen Mitxelek aurrerako edo behintzat erasorako jokalariak atera nahi izan ditu, eta kasu honetan 19 urteko erdipuntako erdilaria atera du, Doni Van de Beekek badakigu atzeraxeago jokatzen duela, eta alde horretatik behintzat, hor Miseui saiatu da apur bat arrisku gehiago sortzen, Realeko atzealdeari burua usteak sortzen izkin eginez, area barruan sartuz, baina eraginkortasun gutxirekin, eta Cristian Estuanik izan ditu hor aukera batzuk, noski golaren bila joan behar zuen nabarmen, Reala utxeta bat irabazten ari zen eta Gironak lehen zatian erakutsitako jokoa ez da gauzak diren bezala distiratsua izan, naiz eta partidaren fase batean nabarmenez, baina apur bat dominatu duten, eta horrestuani atera denean, pixka bat Realeko atzealdeari mehatxu gehiago sartu, atzerago sartzen ziren apur bat, eta ez dute hori ere lortu, Estuani ere nahiko desagertuta ibili da, Girona oso zehaztasun gutxirekin ikusi du esan, zelai erdian Jangel Herrerak eta Miseui gero atera denean, Van de Beekek, Iban Martinek ez dute bat ere sorkuntzarik egin, ez, jokoari dagokionez, apur bat Realeko egaleko jokalariak harritzeko edo sorpresan harrapatzeko ez dute alakorik egin, egia esan gaur Gironak ez du bat ere partida ona egin, gauzak diren bezala. Eta 59. minutuan baita ere, Ander Barrenetxeak kendu eta Javi López sartu begia da, izan daitekela Imanolek apur bat emaitzari eutsi egin nahi ziola, ez? Eta normala da hori, azken finean utxeta bat irabazten ari zara, hori gauzak diren bezala, emaitza positiboa da, eta gainera gaur egun ligan partida bat irabaztea zenbat kostatzen den kontutan hartuta are positiboago, eta egia da, apur bat nahi duzu oreka hori bilatu edo, ez oso atzean sartu eta erasoan alik eta presio altuenarekin jarraitu, baina atzealdeari ere bere garrantzia emanez noski, eta horretarako Ander Barrenetxea kendu du, Sergio Gomez Anderren postuan ipini du, hau da eskuin egal aurreratu horretan,
eta Javi López ezkerregaletikan aritu da Sergio Gómezen postu hartuz, eta hor bai, behar bada, bi atzelari nahiko, bueno, Sergio Gómez atzelaria, erdilaria, aurrelaria ez, oso jokalari anitza da, postu askotan jokatu dezakena, baina hor batez ere Javi López eta Sergio Gómezen artean hor egin duten estaldura, gakoa izan da hor batez ere Miseuiren eta Danjumaren eta mehatxu horiek apur bat desagerrarazteko, eta batean desagerrarazi dituzte. Lehen zatian Danjuma oso arriskutsu aritu da, baina bigarren zatian apenas ikusi dugu aurrelari Villarrealetik utzita dagoen aurrelaria, eta egia esan hori egin batean Realaren meritua ere izan da. Anderren partida oso ona izan da, batez ere azken minutuetan, esan dugu Realari hasieran kosta zaiola eta Gironak izan duela baloia, baina gero Realak baloia hartu duenean eta izkin egin du Anderrek, ongi aritu da, ongi ikusi dut, baina oraindik ere falta zaio apur bat puntu hori, lehen markatzen zituen desberdintasun horiek eta markatzea aurkariari abiaduran irabazi, area barruan sartzeko gaitasuna eduki, erabaki hortasun hori arean sartu eta jaurtitzeko, hor jokalari oso vertikala izan da beti Ander, gaina oraingoan pixka bat falta zaio, eta hori alik eta azkarren hartzen duen, eta Javi Lópezen minutuak ere onak izan dira. Egia da jada Gironak ez duela arrisku handirik sortu, bai baloia eman zaio, baina orokorrean Javik oso ongi bete du bere lana, baloia asko moztu ditu, eta horixe, eta gero 75. minutuan Oskarson kendu du eta Takeku sartu, horregatikan Mikel Oyarzabal Oskarsonen postura bidali du. Mikelen partida gauzak diren bezala gola egin du, baina oso inteligente jokatu du gaurkoan. Orain artean behar bada nahiko desagertuta egonda zenbait partidetan, baina gaurkoan oso inteligente jokatu du. Zenbait baloietan berak badaki, ez duela orain dela urte batzuk zuen abiadura, horretaz erabat kontziente da, eta gaurkoan Imanolek eman dion lan horretan edo postu horretan bere lana zen apur bat, jokoari lasaitasuna ematea eta bestalde batetik berriz inteligentzia jokatzea, ez baloia zuenean zerbait zentzuzkoa egitea, ez aurrera arriskua sortzera joan ez zentzuarekin, apur bat jokoa nahastu, kombinatu, eta hori oso ongi egin du. Eta Takeku, horri Oskarsonek horri izan du aukera bat lehen zatian, baina orokorrean ez dugu ikusi, esan dugu Realak ere lehen zatian orokorrean ez duela gauza handirik egin, ez du aukerarik sortu hor Mikelen gola salbu, eta horixe, eduki duen buruzburuko hori pena izan da, gehiegi gurutzatu zaiola, behar bada hor Gironako jokalariak ere, kasu honetan uste dut frantses dela, frantses izango zen, heldu egin dio, eta hor bederen horixe izan da bere aukera bakarra, baina horixe. Eta gero 72. minutuan jada Michelek erabat aurrera egin du, frantzesken du eta Minsu atera du, Minsu gaur debuta egin du lehen mailan, eta egia esan arriskua sortu du, baloi asko pasa dira bere oinetatik, jokalari japoniarra, horre egal horretatikan min apur bat egiten saiatu da, baina gutxi. Eta frantzesen partida horixe. Ez da partida distiratsua izan, orokorrean Gironarekin horixe alderatuta. Ez da partida ona izan, orokorrean Gironarena arrisku oso gutxi sortu du, zehaztasun gutxirekin, eta honekin apur bat Michelek, erabateko erasokortasun eman nahi zion taldeari, jada 72. minutua zen, gola erabat behar zuen, baina ez du eskuratu inondik inora ere. Eta 80. minutuan aldaketa bikoitza, kasu honetan Brais Mendez eta Mikel Oyarzabal kendu ditu. Braisen partida, gaurkoan ez da behar bada bestetan bezain distiratsua izan, horre zehaztasun gutxiekin ibili da, ez dira inbeste baloi pasa bere oinetatik, jokoa sortzeko ere lanak izan ditu,
Eta Turrientes atera denean, jada Realak erabat baloiaren jabetza galdua zuen, bere lana gehiago zen, ongi defenditzea, eta Xeraldo Bekerrena ere antzekoa izan da. Mikel Oyarzabal kendu, Mikelek esan du partida oso ona egin du, behar denboraldian daraman norgehiagokarik onenetako bat esango genuke, oso azkar bizi aritu da, hor ere zera batean aritu da, baloi luze batean biren artean ia lasterkaldia irabazi egin die, eta hori oso albiste ona da. Eta azkenik Xeraldo Bekerren partida nahiko diskretua baita ere, ez da baloiaren jabetza zeukanean Realak ez da orduan atera, eta egin batean horrela ere zaila da, ez aurrelari batentzat arriskua sortzea, baina bere lana esan bezala ongi egin du. Realak hor 15 minutu horietan sufritu du, noski, Girona da erabat erasora joan delako, eta Realak ez da atzean sartu, baina bai apur bat Gironak atzean sartu du. Hor batez ere estuan irekin, eta egaletatikan Miguelek eta Arnauk egiten zituzten erdiraketekin hor hasi dira apur bat protagonismoa edukitzen, baina ez asko ez da ere. Eta horixe partida, esan urrezko 3 puntu Realarentzat, une honetan txuri urdinak 11. postura igo dira 12 punturekin, Girona berriz 13. postuan geratuko da 12 punturekin. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.